Geu, Espainiako erregie eta Alemaniako presidentea etorriko dira Gernikara, Pradares lehendakariarekin batera. Bisita 1997ko bombardaketaren biktimak omentzeko omen da. Ekitaldi hori Espainiako eta Alemaniako gobernuaren arteko elkargunea izango da. Protokolozko diplomazia ariketa bat. Agintari horiek bakoitzak dagokion posiziotik Europaren agenda gerrazalea babestu eta estatuen autoritarismorazko joera indartzen dute. Gainera, gero eta edapen handiagoa duten diskurtso fasistak elikatzen dituzte. Miseria eta heriotzara etengabe sustatzen duten horiek ezin dira bakearen eta konponbidearen izenean Gernikara etorri. Espainiako erregea Gernikako bombardaketak agindu eta urte luzez diktadura militarrez gobernatu zuen frankismoaren jarraipena da. Izan ere, 78ko erregimena frankismoaren egitura ekonomiko eta hainbat aginte egituren jarraipena baino ez da. Frankok berak izendatu zuen Espainiako monarkia. Bere oinordeko gisa eta gaur gorkoz, Espainiako estatuko sektore erreakzionarioen erreferentzia eta simbolo izaten jarraitzen du Borboi familiak. Argi izan behar dugu, 78ko erregimenak langileon zanpalkuntza betikotzen duela eta autodeterminazio eskubidea ukatzen duela. Alemaniako presidentea NATOren eta Israelgo estatu imperialista eta sionistaren babesle fidela da. Hipokresia ariketa eta Gernikan eraildakoak gogoratzea Palestinarren erailketa babesten eta finantzatzen duten bitartean. Era berean, Europaren beso armatua den NATOren gidaritza hartzeko hautagaitza nagusietakoa da Alemania momentu honetan. Horrelako ekimenek instituzioen eta beraien agintarien aurpegi zuriketarako baino ez dute balio.